Kaixo, Aitor Paredes naiz, atletikoko jokalaria, eta txikitatik Arrigorriagakoa izan naiz, Arrigorriagako pasetetan eta kantxan eta Colorado egin du futbola beti, etorkizun futbol eskolan hasi nintzen, futbola egiten, ilusio asko ematen gaitu zuek kantxa urdinean, pantailan finala ikustea, guri behar dugun indarra eta animoa bidaltzeko eta hor espero zaitugu. Esandakoan gogoratu, apirilak 6an udalak jarriko dituela pantailak bai Abuzun eta bai Kaskoan, arratsalde horretan ere eta tailerrak izango direla partidu hori ikusteko irrikitan egoteko eta bakarrik esatea aupa Atleti eta aupa Arrigorriaga. Aupa Arrigorriaga.